guztiak, eta bertako langileei ere bai, ez bakarrik lagatzen diguzuelako espazio hau, benetan liburuaren eskuzabal parte hartu dezuelako. Irudiak, bai azalekoa eta bai barrukoak, untzi museoak utzitakoak dira, eta benetan irudi ederrak izateaz gain, irudi hauek ematen dute baita garai bateko, eta hain zuzen liburuan aipatzen diren garai horietako pintzeladak. Eta nolabait liburua dotoretu bakarrik ez, liburua jantzi eta aldi berean informazioa ere ematen dute. Eta hori, zueri zor dizuegu. Eta ondo esan dezun bezala, Jose Antonio Azpiazuri buruz, zer esan, ezta? Orain urte batzu jubilatu zen, eta jubilatu denetik ez dio lan egiteari. Eta orduan alde batetik ikerlana eta beste batetik idaztea, ez bada urtero ere, baina, bere lan guzti horren emaitza gaur hemen daukagu, ezta?